uretan murgilduta. Kaixo lagunak, nire ateak zerbitzeot, asko gustatzen zait, egun batean, Periko lagun batekin bildu zen txalupa estaxo bat emateko ateatza egiteko asmo. Ni Periko naiz eta gaur itsaserretik bueltatxo bat emango dut. Ni Perikoren laguna naiz, Joanen, txaluparen jabea. Nik Olagarroa naiz, oso paketsua naiz izikatzen dut panaute. Ni itxas ondoan bizire monstrua naiz. Ondartzeaz egotea aspertu egin naiz, kaira joango naiz. Ea da tresnak guztiak ditut hemen, kainabera, amua. Kaixo Joane, kaixo Periko, arrantzara noa, bazatoz, janaria, sobran daramat posguztia pasatzeko. Noski banoala, gainera oso bergarreko itxasoa. Igo ba, motorra piztu eta goazen itxasaldera. Gaur goizean ez natu naizenean, oseak nengoen eta zutezen han egun guztian. Ez monstruoan naiz, ez dizueten maten begut. Dauzkatete, taxi, begi, honelakorik inoiz ikusi. Gure lagunak ez zekiten ezer monstru honetaz, eta konturatu gabe, bera bizi zen lekura bertara iritsi ziren. Hau dugu lekurik egokiena arrantza egiteko amuzkiak amuetan jarri, kainabera atzera eta botaitanek. Itxoin dezagun orain, eta bokataren bat jango bagenu. Eder, solomoa eta tortilla. Begira, zerbait harrapatu dugu, eutsi gogor kanari. Tiren! Hau zote txarra, baina ez dugu txiko alare. Bai horixe, bota berriro kainabera. Lopuruska